Egungo gizartean geroz eta arruntagoa bilakatu da barazki eta fruitu guztiak denetan erostea etxean landatu beharrean. Nekazaritza gune nagusietan sustantzia eta pestizida ugari botatzen diete landare eta haziei, suposatzen delako pestizidak horiek landaren hazkuntzarako onuragarriak direla. Horregatik, egunerokotasunean hartzen ditugun sustantzia kimiko eta produktu ezberdinak landaren germinaziorako onuragarriak izan daitezkeen edo ez ikertzea bururatu zitzaigun. Lehenik, gure proiektuaren inguruan informazioa bilatu genuen. Horretarako, honen inguruan egindako ikerketak begiratzen egon ginen. Behin beharrezko informazioa eskuratuta, gure proiektua prestatzeari ekin genion. Beraz, zer sustantziak erabili behar genituen eta zer landarekin esperimentatuko genuen, erabaki genuen. Rabanitoak aukeratu genituen haien germinazio azkarrarengatik, hauek soilik 4-5 egun behar dituztelako hazteko. Sustantziei dagokionez ibuprofenoa, parazetamola, garagardoa, vodka eta ardoa erabili genituen, izan ere, gure egunerokoan erabiltzen ditugu sustantziak direlako. Martxoaren 20an proiektuarekin hasi ginen. Hasteko 5 loreontzi hartu genituen eta lurrez bete genituen. Lehenengoa kontrol bezala erabili genuen. Horretan, 5 abanito hasi sartu genituen eta 300 mililitrorekin ureztatu genuen. Beste loriontziekin berdina egin genuen, baina kasu honetan, loreontzi bakoitzan sustantzia ezberdinak bota genituen. Parazetamola, ibuprofenoa, ardoa eta vodka. Behin hori eginda, haien germinazioa ikertzen hasi ginen, eta ziurtatzeko baldintza berdinetan zeudela, guztiak ureztatzeko ur kantitate berdina erabili genuen. Martxoaren 28an, zehazki 7 egun pasa zirenean, kontrolaren 2 hazi hazten hasi egin ziren, eta parazetamola zuen loreontzian hazi bat hazten hasi zen. Halere, kontrolaren haziak luzeagoak eta berdeagoak zeuden. Apirilaren 2an vodkako loreontzian hazi bat hazten hasi zen. Aldiz, besteak hazitu gabe jarraitzen ziren. Zehazki kontrola hazi eta hilabete batera ardoa germinatu zen, oso datu adierazgarria dena. Ibuprofenoa ez da germinatu. Hilabete bat pasata, emaitzak atera genituen. Horretarako, rabanitoen neurria, hosto kopurua, sustraien tamaina eta hazteko zenbat denbora behar izan duten aztertu genuen. Kontroleko rabanitoak 12,5, 16 eta 7 zentimetro neurtzen zuten, eta haien sustraiak 5,5, 3,4 eta 2 zentimetro. Botatako sustantzien artean, vodka izan zen eragin txikiena izan zuena. Vodkako rabanitoak 6, 6,6 eta 5,2 zentimetro neurtzen zuten, eta haien sustraiak 2, 2,2 eta 1,6 zentimetro. Hortaz, nahiz eta aukeratutako sustantzien aurrean eragin txikiena izan, desberdintasun handiak daude kontroleko rabanitoarekin aldenduta. Bestaldetik, gure proiektua aberasteko letxugekin ikerketa berdina egin genuen, baina kasu honetan, hazien germinazioa ikusi beharrean landaren hazkuntza ikertu genuen. Rabanitoekin bezala, alkohola eta medikamentua bota genien letxugei eta lagin bat kontrol bezala utzi genuen. Emaitzak ateratzeko, letxugen tamaina, hosto kopurua eta haien turgentzia aztertzeaz aparte, haien klorofila neurtu genuen. Ikerketa honetan ikusi genuen letxuga guztiak hil egin zirela kontrola izan ezik. Hortaz aparte, kontroleko letxuga besteak baino zentimetro gehiago hazi egin ziren. Hau dena kontuan izan da, honako ondorioak atera ditugu. Gure egunerokotasunean hartzen ditugun sustantzia hauek, eragin kaltegarria dute hazien germinazioan eta hazkuntzan. Aztertu ditugun sustantzien artean, gehien eragiten duena ibuprofenoa izan da, ez delako ez da hazi bat germinatu. Beste sustantzietan, nahiz eta rabanito batzuk germinatu diren, denbora gehiago behar izan dute, eta zentimetro gutxiago hazi dira. Hortaz, sustantzia hauek germinazioa mantsotzen dutela ondorioztatu dugu. Gainera, letxugekin ikusi dugun bezala, sustantzia hauek ez dute bakarrik landaren germinazioan eragiten, baizik behin germinatuta daudela, botatzen badirela, landaren hazkuntza mantsotzen dute edota hiltzen dituzte. Beraz, gizakiok hartzen ditugu sustantziak landareentzako oso kaltegarriak direla ikusi dugu.